aurrerapen txiki bat egin dut. Filosofia eta matematika. Eta hemen ditut bateko bat, da besteko beste bat. Bai. Enrique Zuazua, matematikalaria, zelan zauz? Ba oso ondo, uda ondoren, ondo pasaren ondoren, lan Euskal Herretik kanpo. Bai, Parisen ibilena jazte hauetan, baina, bueno, zelan ona etorri behar nintzen, claro, Bilbora, ez? Parisetik Bilbora. Eta aspaldi neukan gai hau jorratzeko gogoa, matematika eta filosofia lotuta daude, ez abstrakzio eta logikaren bidez, baina, karo, persona egokia topa behar. Eta uda honetan Inigo Martinezek, gure alboan daukagun gazte honek, deitu zidan, idatzi zidan esanez, bagaude agora filosofia elkartetik, elkarrizketa edo mai inguru batzuk prestatzen eta parte hartuko zenuke, badakizunik baietz esaten dudala beti. Badakitzamen zauz eta Parisetik Bilbora etorri zanen eureinek? Hori, eta orduan ere baietz esan nion, eta orduan Inigo eta Agora elkarteak ekitaldi hauek antolatu dituzte, eta hor agertu denen filosofia eta hainbat zientzien arteko lotura, eta baita ere matematikaren orduan esan nuen, aprobetxatuko dugu, 2,1 ingo dugu, da Inigo ona ekarri. Orduan Inigo Martinez bera izatez Gasteiztarra da, Donostian ikasitakoa, eta Bilbon lan egiten du. Osea, beste euskaldun asko bezala, autopistako, hiritarra da. Eta filosofian lizentziatua, eta gaur egun da Lauro ikastolako filosofia eta psikologiako irakaslea edo arduraduna. Eta hori izan gaia, ez? Eta lehenengo galdera Inigorentzat da, ea filosofia eta matematika egia den, nola baita nahi edo aizpa bikiak diren. Inigo, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Anaiak edo aizpa bikia baino esango nuke filosofia eta matematikaren arteko inkluso amorantea direla, egia esan. Ondo hasi gara. Onartuta dago, programa honetan, saio honetan, bai, amorantea bai, ez, bai, bueno, bale. Baina, hau, kanpotik begira, ez bat dugu pentsatu honetan, arraro egiten dabe bai. Hain lotuta? Beste maite die? Egia esan, matematika izan dela oso erakargarria pentsalarientzako eta filosofoentzako historian zehar, ez? Izan ere matematika ematen du dela egiaren eta arrazoiketa desinteresatuaren tokia, eta orduan lur ziur bat, ez? Lur finko bat seguroa, eta 2+2 esaten dugunean, ematen du egi hori guztiontzako dela, ez nire zure egia. Eta orduan ados gaude, eta politikan berriz da nahi zaostasunak, eta ematen du behintzat kontu honetan, lortzen dugula pentsamenduari indarra ematea, ez? Eta hori dela eta, adibidez Platonen kasuan, erakargarritasun horren adibide bat, berak bere Republika liburuan, kontatzen du bere gizarte ideala zelakoa den, eta bertan dio politikariek, agintariek matematika jakin behar dutela, ez? Entrenatuak egon behar direla egi orokor hoiekin, justizia guztiontzako, ongia guztiontzako, eta ez interes partikular edo pribatuak, ez? Orduan, ez dakit gaur egungo politikari galduko bageni, ez dakite zebat matematika jakingo duten, baina Platonen kasuan, behintzat, eskakizun bat zen hori, ez? Bai, izan ere... Erdiagai bat, Pedro Sánchezek gaur badak izerdan. Hor zatiketan ari dira, nire ustez, gehitzen baino zatitzen, ez? Baina hori ere matematika da. Izatez, jatorriz filosofia zen nolabait jakin mina eta matematika jakin alzena, ez? Beraz, ilargiaren alde biak ero hor biltzen ziren, ez? Bueno, hartzen badugu hori hitzaren jatorria, mat erroa da dakiguna eta matema gai bati buruz ikertzen duguna, ikuspegi zehatz bat, ez? Berriz filosofiak ikuspegi global bat eskaintzen diguz, hitzaren jatorrian daukagu filo dela maitasuna eta sofia dela jakituria. Orduan da, jakituriakiko maitasuna da filosofia, ez? Eta hori da, maite dugu ez daukagulako, maite dugu faltan duguna, eta zentzu horretan, ez jakintasunare onartzen dugu, ez? Baina... nada, ez da? Filosofia irakasle bat izan nuen nik antropologian, antropologo esan bera, Jose Martina Palategit esaten zigun. Filo, zer da filo? Eta danak, esaten zuen. Filo, zeuzara filo bateko lako lora bat buruen zure lora da. Filo, dadanok gero, eta esan zigun. Etorain, joan eta ikusi izte izen zer dan. Eta hori izan, jakintzarekiko maitasuna, eta esaten zuen berak, filo zuen adina da, gaztetasune, dana da filo, ez da? Ez dakit horrek muga batzuk ere izango dituen, baina filosofia bada hori, ez da? Galderak egiteko edo behintzet
nortzukara edo zer da hau? Bai, ikuspegi global hori behintzat, eta matematika ematen du zehatzago, ez? Eta orduan bi perspektiba ezberdin, baina bateragarriak. Bai, garaian antzinako Grezian Isokratesek esaten zuen matematika dela espirituarentzako ariketa bat, nolabait gero filosofiara prestatzeko moduan, ez? Orduan, hor ere sailkatu egiten zuen, ez? Matematika gauza konkretuagoa da, eta gero badago goi maila bateko pentsamendu ero zientzia hor filosofia aurkitzen dugu, ez? Aldi berean ere, batera doaz, zientzia eta filosofia errealitatearekiko harriduratik hasten dira, ez? Eta zentzu horretan, ez da bakarrik zientzia erantzunen toki bat eta filosofia galderen tokia, ez? Pizkate, hain desberdintasun gardena ez dago, baizik eta nik uste, bien arteko lotura behintzat zientziak filosofikoa direnean ere galderaz beterik daude, ez? Eta ikerketa batean sartzen den edonor uste dut konturatzen dela gero eta gehiago sakondu, gero eta hutsune gehiago eta galdera gehiago eta euskala, ez? Orduan, horretan, niretzat lotura hori agertu zen unibertsitatean, matematikaren filosofian aritu nintzenean, institutuan egia zen matematikan erantzun behar genituen ulertzen zenituen galderak, ez? Ebatzi ariketa batzuk azterketa gainditzeko edo suspenditzeko, baina kontua hori zen. Eta pizkat modu operatiboan, baina hortze sartuta. Eta gero, filosofia eta matematikaren arteko loturak ikusi nituen, nolabait galdera biek zeukaten oinarri kontzeptual edo, segun ze infinituaren definizioarekin gaude, ariketa mota batzuk agertzen dira, beste batzuk. Edo zero zenbakia hutsune bezala, edo zenbatzen baldin badugu ere, matematikaren garapenak desberdina dira. Hemen Enrique gehiago azalda digu. Baina batean, testu inguru bat, zentzu bat eman nion, eta horretan uste dut filosofiak ere lagundu dezakela batxiler garaian kontu hauetan, ez? Batxilerra ipatu dulako, eta laizterri ditzi nahi dut nik zuek egin duzuen defentsa horretara, hizketaldiak izan dituzuelako, hor lege barri bat ateioka dauelako, eta orain arte derrigorra zen filosofia, hautazko bihurtzen dalako, batxilergoa aipatuta, zu basabiltzi irakasle lanetan Inigo, zelan saltzen duzue hau? Filosofia nola saltzen da gaztien artien? Saldu hitzaz, pizkat bazter batetik hartuko dut, uste dut saldu hitzaren inguruan ere behar dugula apur bat filosofatu, uste dut hezkuntzan gaur egun hitz ekonomikoak, hiztegi ekonomikoa dagoela apur bat danetan sartzen. Eta hezkuntza ez da negozio bat, eskola bat ez da enpresa bat, hori baino gehiago da, beste balore batzu daude, eta batez ere saltzen ari dena teknologia berria hezkuntzan. Eta niretzat kuriosoa da adibidez, ikustea zelan Bill Gatesen umeak joaten diren teknologia informatiko eta elektronikorik gabeko eskoletara, betiko arbela eta klarionarekin, eta antze eskulanak eta josi eta ematen du lehengo herriko eskola direla, baina elite batentzako, eta aldiz guri zabor teknologiko guztia saltzen. Orduan susmagarri iruditzen zait, hor uste dut filosofatu behar dugula teknologiaren papela daukagana gaur egun, baina saldu hitza... Informazio ez dalako jakituria esaten duzu zuek. Hori da, bereiztu behar dalako, informazioa jasotzi ez da jakituria jasotzen duzula. Dena den ikasleak hasten direnean filosofiarekin, saldu edo saltzeaz aparte oso gustora hartzen dute eta engantzatzen dute. Filosofia zergaitik eta horren, ezinbestekoa esango dugu, zuen aburuz, esango dugu Heziberri planaren aurrien filosofiaren aldeko Heziberri plana da, zer da? Aipatu zu informazioaren gizartea eta horretan uste dut datuz beteri gaudela, datuen zaparradan, eta hor filosofian aterkia zabaldu behar dugula eta pizkat ikusi, datu horiek zelan ulertu, zelan aztertu, sinestu edo sinestu, eta ikuspegi kritiko batekin aurre egin. Orduan, esan bezala, informazioa ez da ezagutza, eta ezagutza ez da jakituria, hori etzenikek esan zigun aurrekoan, eta adibide harin eta igual inozo batekin, baina ni bizikleta bati buruz informazio guztia auki ezaket, ezagutu ezaket ondo nire bizikleta, baina gero ez dakit bizikletan ibiltzen. Eta lehengo antzinako eskola filosofikoek bizimodu bat lantzen zuten, eta bizitzaren jakituria, eta hori ez da informazioa, hori beste zeo zer da. Esango dugu Agora Elkartiek ziklo bat antolatu duela, hitzaldiak izan dira Bilbon, Gasteizen eta Donostian, jende ezagunarekin, alor ezberdinetako jende ezagunarekin, eta guztiok nabarmentzen zuten, zenuten Enrique bertan egon zarelako, filosofiaren garrantzia esate baterako, zuk nola planteatu zenuen kontue? Nik neuk.
Bueno, neure hitzaldia zen, badago extraterrestre bat gure hirietara heltzen dana, eta nolabait ulertzen saiatzen da nola heldu gara nolako gizarte teknologiko batetara, ez? Dana katxarroz beteta, eta oso modernoa, eta oso aurrerakoia. Eta orduan joaten da aztertzen, historikoki nola garatu zen teknologia, industria nola sortu zen, nola sortu ziren ordenagailuak, matematika, zientzia guztiak, eta orduan zientziaren zuhaitza aztertzen du, eta azkenean topatzen du erroetan filosofia dagoela. Beraz, nolabait filosofia gure gizarte, gaur egungo gizarte eta zibilizazioaren oinarri edo zutabe nagusienetariko bat bezala, ez? Zergaitik kendu orduan? Bueno, hor gauza, euskuntzaren kontua beti oso komplikatua da, ez? Espainian beti dago eztabaida politiko horren inguruan. Orduan, azkenengo aldaketa izan zen, Bert ministroa, berari esker gaur hemen, beraz eskerrak eman beharko diogu, ez? Gero ja joan zen, ezaguna oso ospetsu egin zen, pixka bat, ez? Hainbat gauza erdi eginda utzi zituen, pixka bat polemikoak zirenak, eta bata izan zen Lomce legea, ez? Lomce legea gauza batzuk finkatu egiten zituen Espainia guztirako, eta beste batzuk irekita uzten zituen erkidego autonomo bakoitzak erabakitzeko, ez? Horrela da. Eta orduan, filosofiaren rola, bai beharrezkoa izan, hautazkoa izan, batxilergoan hori irekita utzi zuen berak, ez? Bai, baina berezia bazetorren murrizketa bat bigarren mailan, ez? Orduan, gero erkidego bakoitzak aplikatu ahal zuen modu batera edo bestera, baina ikasgaiak jasotzen zuen murrizketa potente bat, edo aukeran behintzat. Ordu kopuruetan. Ordu kopuruetan hori da, bai. Hautagaia izate, derrigorrezko izatetik hautagaia izatera, eta egia da usten zuela, edo usten duela Lomcek, eta heziberri da Lomceren aplikazioa Euskadin, usten zuela aukera moldatzeko. Eta, gu aipatu zuen elkartea, gora elkarte honetan, pixkate gure ikasgaiaren balorea gizarteratzeko, eta horren arira sortu ditugu ekitaldi hauek, eta horrela sortu zen ere elkartea. Zer esan nahi du mapa horrek hor? Bai, ikusten da, Espainiako autonomia bakoitzak zer egin duen filosofiaren aurrean, ez? Behin Lomcek usten duen aukera horren aurrean, ez? Hori da, ikusten da zelan blindatu duten, hau da, batxier mota guztientzat mantentzen den Extremaduran, Andaluzian, Katalunian eta Asturiasen, ez? Hor batxier mota guztietan filosofia gazte guztiak ikusten dute, blindatuta dago. Hori da, mantentzen dute. Gazte guztiak filosofia ikasten dute, bai. Hori da, eta Lomce baino lehen zegoen modu hori mantentzen dute. Beste batzuk agertzen ziren, beste kolore bategaz. Erdi blindatu, bai, hartzen ziren. Eta horrek esan nahi du, ez batxier mota guztientzako, baizik eta batzuetan ikasi behar dela, igual zientifikoan eta humanistikoan, baina ez artistikoan, horrelakoak. Eta gero azkenengoa, eta zoritzarrez hor daukagu Euskadi, nun gelditzen den hautazkoa bakarrik gizarte zientzietako modalitatean. Orduan, horren arira ikusi dugu defendatu beharra, ez? Osa, zientzia batxilergo bat ikasten duenak ezin du filosofia ikasi, bere kurrikulunean. Ez da hautazkoa ere ez. Bigarren mailako historiaren filosofia ez du ikutzen, hori da. Bale. Agorari buruz, zeo zer esan duzu, Inigo, zergaiti sortu zen duten elkartie? Edo ikusten zen duten hor utxune bat, edo bazetorrela zerbait, babestu beharreko zerbait zen duten eskuartean? Batera zetorren, ez? 2015an sortu zen, eta filosofiako irakasleon elkarte bada, eta esan bezala, ikasgaia eta ikasgaiaz aparte, ez? Batxiergoan daukan garrantzia nolabait mahaigaineratzeko. Eta agora plaza esan nahi du, ez? Grekeraz, aintzinako Atenasen, biltzen ziren, ideia partekatzeko, eztabaida politikoak izateko, eta horrekin, zentzu horrekin hartu genuen, ez? Eta orain eskertzen dizuet, hemen komunikabideen agoran ere, espazio txiki hau, gure ideia partekatzeko aukera eman diguzulako. Aipatu dugu Enrique Zuazua, bestak beste, Pedro Miguel Etxenike, Garbine Biurrun, jende asko, batu zarete izketaldi hauetan, zer lortu nahi izan duzu honekin? Presioa egin nolabait, eztabaida plazaratu, mahaigaineen jarri? Gu dakigun eta gustatzen zaigun moduan ere ekintzak egin, ez? Kultura bultzatu aldi berean. Eta gero bestetik ere erakustea filosofia ez dela bakarrik filosofoen gauza edo filosofiako irakasleen gauza, baizik eta edozein pertsonen gauza dela, eta kasu honetan
jakintzagai desberdinetan aritzen diren pertsonak gonbidatu ditugu, erakusteko ze konexio dagoen filosofia eta matematika, filosofia eta fisika, filosofia eta mistika edo poesiaen artean, ez? Eta horretan 4 mahai inguru, 4 tertulia filosofiko, eta oso polito egon dira. Batean Enrique baiezko eman zigun gonbidapenari, eta Gasteizen oso ondo, Gonzal. Eztabaida oso aberatsa hitzaldien ondoren, osea, 4 hitzaldi labur, 15 minutu bakoitzak, eta gero ordu betez, eta gero beste ordu betez, hor, jentearen ekarpenekin oso aberatsa izan zen, ez? Bai, gero ere, hori, publikotik ere parte hartzea, eta defentsa ezberdinak ere oso, itxuroso, eta pizkat ere, 3 hiriburuetan, gure agora pizka zabaltzen, eta... Eta hori egin genula, ostiral baten arratzaldeko 8 Gasteizen, 8 amarrak arte han egon ginen, Bueno, gaur 8, agertu dalako, Gasteizko zuen... Izketaldiaren laburpena oso ederra irakurtzeko, aste honetako da, aste buruko da, zapatuko da, orduen baten batek eskuratu nahi badu. Kazetariak oso laburpen lan oso bikaina egin du. Zergaitik, eta oso gustora irakurri dut neupe bai, eta bintzet, gogo eta egiteko, azken galdera bat egin behar dizuedalako, etorkizunera begira zer? Bueno, etorkizuna begira espero dezagun gure aipamen hauek entzungo direla eta ongo garela bintzat argumentuak ematen berreskuratzeko, ez? Uste dut batez ere batxillerra dela nerabezaroaren garaia, nerabezaroa dela galdera berrien garaia, eta horretan filosofiak lagundu ezakela, ez? Azkenean gazte nerabeen galdera bizitzari buruz, etorkizunari buruz, gizarteari buruz agertzen dira, eta uste dut orain arte jasotako erantzunak gurasoen partetik edo irakasleen partetik zalantzan jarri behar dituztela, ez? Gure gurasoen erantzunak zalantzan jarri genituen moduan. Orduan, esparru horiek bizirik mantendu behar direla haientzako, eta zentzu horretan, aukerak eman bere bide propioa eraikitzeko eta asmatzeko, eta batez ere, askotan euren kontrako sensazionalismo agertzen da, ez? Eta ematen du ikasleen edo gazteen inguruan agertzen dela hilketa bat estatu batuetan edo bullyinga dela edo boteioia dela. Eta uste dut hortik atera behar ditugula, atera behar garela gue bai, helduok, naiz eta ados ez egon haien erantzunekin utzi behar diegula esparru hori, eta orduan ez entzun era dogmatiko batean, baizik eta modu filosofiko batean, ez? Badakizu Woody Allenek etorkizunari buruz esaten zuena, ez? Esaten du etorkizunak eskatzen nau, ze bertan bizi behar nahi, geratzen zaidan bizitza guztia. Osea, etorkizunari buruz... Borobiltzeko eskaera neukan zuretzat, ze ondo borobildu ez da zuen? Baina Woody Allenek esan dakoa, beti oso filosofo... Woody Allen oso filosofo... Gaurkoa, ez? Gaurkoa, bai. Inigo filosofiatik eta Enrique matematikatik guztazai dalako hau, Nebarrebak ez, hemen amorantiek, hemen maitasuna dagoelako, Enrique. Bai, ikasteko bintzat amorro hori badaukago, ez? Eta hori izan zen baita ere, han ekitaldi hauetan ikusi zena, ez? Arlo desberdinetatik, baina, nola bait danok, pixka bat hori, ez? Ikastea dakarren aberastasun hori, ez? Eta gazteak ere, gaztengan hori, zu hori piztutzen dugun, ez? Hori da, segarri hori biziti mantendu eta... Inigo, jarraituko du, bere irakasle lanetan, jarraitu onelako gauzak defendatzen bai, dinot, eta geuri elerazten zer dan eskuartean daukaguna, eta defenditu beharko litzatekena. Enrique, ze ondo? Torriko zara laster? Bai, urrian berriz. Urrian berriz, deitu eta etorri, Parisetik. Zer ekarriko estazu? Hori ja sorpresa bikaina, baina... Zer oskailutako imanak eta... Bai. Karriko estazu bat? Bai. Ezagun dut, gaia pentsatzen nuen. Gaia ez dakot eskari. Bai. Iman bat ekarriko txut, baina gaia interesgarri izango dela hori prometitzen du. Seguro baiet. Placer bat. Enrique Inigo, Unai Braren sinadura daukagu zain, aurretik minutu bat, publizitatea, bagatoz.